aurrek merezitako oporrak hartu dituzte gabonetan, eta izan duten aisialdirako denbora ondo aprobetsatu dute. Izan ere, herri mailan mota askotako jolasak eta proposamenak antolatu dira, eta din desberdintzarako zuzendurik gainera. Denetarik izan dute txikiek, besteak beste txotxongiloak, ipuin kontalaiak edo tailer desberdinak. Burnibide, Sarobe, Gaztelekua, Udaludoteka edo Xoxokako gune kultural berrian, mugimendu asko ikusi dugu gabonetan zehar. Horrekin batera ezin dugu aztu hainbeste arrakasta izaten duen beste proposamena, fuzgarrietaz ari gara noski. Urtera antolatzen dira eta urtera aurren erantzun onena jasotzen dute. Joan zen urtarrilaren lauean antolatu ziren non eta Udal Kiroldegian. Jarduera honekin gabonetako egitaraua bukatutzat ematen zen, hori bai errege zaldiketa kontuan hartzen ez badugu. Kiroldegian beraz izan zuten itzordua urnetako gaztetxoek, bertan eta egun guztian zehar jolasteko denbora asko izan zuten. Goiz jaizi zirenak 11 aterrietatik aurrera mantzioten hasiera jolasari, arratsaldeko ordu bat aterdiak arte. Hala ere, arratsaldez jolasteko aukerare izan zuten txikiek, 4 aterrietatik 7 aterrietara. Ordu entretenigarriak igaro zituzten aurrek kiroldegian, lagun artean eta saltoka oporrei agur beroena eman zieten.